Asterania kantari, pasadizoa kontari, mundu honetan gertatu zaidak 11 komeri, baina ez zaidak komeni, horre esatea inori, alkartu arte bertxoi gorde aiskide andoni. Inguruko baztar guzik, anai odole zigurtzik, gezurra dala esaten baitek bizkarren joitzik, ikez hartu hoien gaitzik, lengo bideak jarraitzik, baldin txapela aldatu badek ez tadukak lotxik. Iregandikan aparte, nagola ia 2 urte, oraintxe ere alkarren berri etzeki jau bate. Nik hemen eskutan kate, ondolotuta hankake, ionezkero jarriko intzan Tolosan alkate. Emango dia taitzera, prisionero naizela, hiltzen banaute ondorengoa kanta dezatela, erioztarren antzera, sartu natxotek hartzela, garai batean Iparragirre Tolosan bezela. Atza zeukat behatzetan, zorriak berriz galtzetan, haunekin aina ez tek saiatzen zozoa matxetan, gau erdian ametxetan, goizaldera tximutxetan, beste gauzarik ez tek arkitzen horlako etxetan. Itzatez badu garrantzik, orain eskatuko ditzit, alkandora eta 2 musu zapi, albadek 2 altzik. Etzeukat neronen galtzik, soinekoak beste kutzik, buzkar butroia pare bat eta hoiek ere hautsik. Hanketan zeuzkat gauz finak, egurrezko espartzinak, kristal puskakin eskuz neronek pazientzin eginak, paperezko galtzetinak, kolore zuri urdinak, eskerrak nere hankik ez dula ikusten ebilak. Aldeken abi altzakik, ez behintzat jarri aitzakik, oinetatik zer sufritzen dedan inork eretzekik, orduak dituk luzetik, egunak berriz gosetik, 11 negar gaur iregana baziak du esotik. Lur hori zapal nainikek, zer gogo dedan bakikek, joango nau berriz ezpan hau hiltzen balak edo gripek, ire laguna berkidek, hau ere desiolikek, oraindik ere bizi naizela galdetzen baditek. Lehenago aman onduan, ezerren paltik enuan, bertsoa jartzen bururik enun nekatzen orduan, orain miseriosuan, salda beroa auzuan, gose negarra beste gauzarik ez dago duesuan.